Arratsaldeon guztioi, gaur egun handia da zuen arteko askorentzat, gaur hasi eta apirilak 21 arte Ramadama izango delako eta hilabete ona desio dizuegu dena. Arratsaldeon guztioi eta gure desioa da zuek entretenimenduz eta humorez elikatzea. Sexua vitamina ezin hobea delako gaur desioaz eta sexualitateaz hitz egingo dugu, nik ere badut desioa. Eta gure gaurko gonbidatua bikaina da, zoragarria, ETS, Entol Sarmiento musika taldeak emanaldi pila ditu. Aurretik eta bertako abeslaria disko berria aurkeztera dator. Guretzat, gurekin eta guretzat, biba Inigo Etxezarreta, biba ETS. ETS eta ze kantu politia abestuko duen hemen zuzenean. Ez dugu esango. Ze kantu denez. Baina azkenaldi honetan asko ari da entzuten eta ze politia den kantua. Oso ederra, oso ederra. Bertso bazala. Bai. Prest? Bai, ni bai. Zuk zer nahiago duzu eska edo popa. Nik nahi dut jendearen besotara bota. Ez alzara eroriko baldosaren kontra. Berriro igoko naiz ez dio inporta. Ta zuk zer naio dezu popa edo eska. Ni naiz denen eskutan egandoan neska. Erori ezkero denak ondotik parrezka. Asbedi kontzertua, asdadila festa. Ze festa politia daukagun gaur ere zuentzat prestatuta eguraldira arte. Biba gu eta biba zuen! Izan vitamina, nik ere badut desioa. Sexualitateari buruz hitz egingo dugu gaur, bestela ere gai tabua bada, garun paralisia dutenentzat edo aniztasun funtzionalen bat dutenentzat, are eta gehiago. Gaur ere tabua gauztera goaz. Eta bide laguna platora sartzea da guk orain desio duguna, biba Maitane Ormazabal. Kaixo Maitane. Kaixo. Arratsaldeon ongi etorri. Arratsaldeon. Maitane, gaur ekarri dugun gaia bereziki da oso interesgarria. Bai, ze oraindik ikusten dugu, uste dugu, baina tabu askoz ere gehiago dauzkagula, eta ze naturaltasun gutxirekin hitz egiten dugun gaiotaz, sexualitateaz gutxi hitz egiten badugu, desiotaz gutxiago eta gutxiago aniztasun funtzional bat bali badago. Hori ja, aztua bezala izan da, eta gaur ere beste galdera batzuk ekarri ditugu. Ea ba, ze galdera diren? Aniztasun funtzionala dutenen intimitatea errespetatzen dugu. Intimitatea esaten nahi geha, beraien esparrua, bere eremua, bere gorputza, bere leku guztiak ez, askotan hau, ez da hain errespetatua izan. Aurreiretzeak ditugu aniztasun funtzionala dutenekin sexualitateaz hitz egitean. Askotan, ez, gure artean, gertukoen artean kostatzen bazaigu, baia ikusten bali madegu, ez, disfuntzio bat edo zerbait dagoela, oraindik ere askoz ere gehiago hor, barrera bat bezala jartzen dugu. Bueno, hau, galdera hau da, benetan, umeak bezala tratatzen ditu gizarteak. Eta hau bai egin behar dugu barne reflexio bat eta baita autokritika puntu bat ere, ez? Ez ditugu heldu bezala askotan tratatzen eta hau infantilizazio bada eta hemen nun kokatzen naiz ni pertsona bezala, beste batean gainetik. Así que kontuz honekin eta sexualitatea norbere burua esploratzea eta asetzea ere bada. Zer zaten dizuzuei esaldi honek? Zegu askotan harreman sexuala bezala hartzen dugu sexua, baina da, gure gorputza ezagutzen. Hori esan behar dizun, askotan sexualitatez hitz egiten dugunean, harreman sexualak etortzen zaizkigu burura, beste pertsona batekin gainera, baina askoz gehiago ere bada. Gure buruaren ezagutzak jakinarazten digu zer gustatzen zaigun, eta zer ez zaigun gustatzen, ez da? Hori da, azkenena zenbatetan hitzen dugu autoezagutza, autoesplorazioa, sexualitatea, desioa, afektibidadea, esparru asko ditu ezagutzeko, hasi gaur pixka gehiago ezagutuko dugu. Oso ondo Maitane, desiatzen gaude azteko, eskerrik asko. Oraintxe arte. Eta gurtu ezagun gure gaurko lehen da biziko laguna. Esti Aspazeko hezitzailea da. Eta afektibitatea eta sexualitatea lantzen ari dira Aspazeko erabiltzaileekin. Beraiek ere desioa sentitzen dutelako. Gurekin da Esti Zilbeti. Kaixo, Esti. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Arratsaldeon, ongi etorri Esti. Eskerrik asko.
Estilenik eta behin galdetuko izugu, Aspazeko hezitzaile gisa non aritzen zara zulanean, tanbiztik? Ointxe bertan, Aspaze Intxaurrondon, baino oain dala 12 urtetik Intxaurrondon, baino hasi nintzen praktikaldiak egiten Berillon, goien etxen. Eta zein da eguneroko zure zeregina gaur egun? Gu iristen gainetikan, beraiek etortzen dira haien txetikan, batzuk etortzen dira bere gurasokin kotxian, bestatzuk ambulantzian edo autobusez, behin area etortzen diala, jartzen geha, bakoitza bere mailean, bakoitza azkagu, gure taldean 4 erabiltzaile, eta bakoitza bere maila dauka. Han daukagu bai saskigintza esango nuke zentroa, eta bai labanderia partea. Eta han bakoitza, dazkate bere otarraketa aiteko, edo gero guk haien etxeiztako erropa ekarri, eta garbitu, doblatu, hori pixatu iten dugu, eta horren truke dirua ematen digute. Bai. Bai. Bueno, gatozen gaurko gaira, profesionalek afektibitatea eta sexualitatea gaia erabiltzaileekin lantzeko tailerra jasotzen duten. Beharrezkoa da? Oso beharrezkoa da, eta oraindik lan handia dago egiteko aurretik. Bai, gu saiatzen gera, orain ere arratsaletan aritzen gera beraiekin gai honi buruz hitz egiten, baino askok lotxa sentitzen dute, askok ez dakite zer daukaten ere zeintzu diren beraien genitalak, nola sentitu dezaketen desioa edo ze baliabide behar dituzten, ezta? Orduan, horretarako gu gaude oraintxe ez, laguntzeko eta bai. Eta zer ikasi duzue tailer horretan? Gu 2018an hasi ginen Gaspar sexologoarekin mantzigun hitzaldi bat, bai profesionalei, erabiltzaile eta baita familiei ere. Eta bertan esan zigun beraiek ere sexua daukate, beraiek bai maskulinoa, bai femeninoa, edo beraiek azkenean gu bezala dira, ezta? Eta beraiek ere sentitzeko premia hori daukate, edo baina ez dauzkatena dira baliabideak, ez laguntzak, ez? Igual gurasoek ere etxean ez diete hori buru hitz egiten. Eta orduan, gurtarako hau eta behar esaten zigun, beraiek ere behar dute, ez da, igual, garun paralisia daukate eta ezin dute sentitu, ez da, ez hori ez da horrela, beraiek ere aukerak dauzkate sentitzeko eta bai disfrutatzeko, ez da. Eta zu profesional gisa, aulantzen hasi arte, sumatzen zenuen, ikusten zenuen beharrari? Oain arte ez da hitz egin honi buruz, orduan ez da garrantzirik eman, ez da, baina orain ikusten dugu, badagoela premia hori ez, baina nahiz da orain gulantzen egon, ibilbidea izan behar dugu askoz ere luzeagoa. Askok, esatizu, dezakite ez da zeaten preservatibo bat, ez da? Eta hortikan hasi behar gera, ez? Igual, lehengoan bati galdetzen gainean, zuk plazera sentitzen zu, zure buruarekin, plazera sentitzen zu, eta esate dugun, ez nik horri buruz ezin ditzegin, eta orduan igual etxean ere debekatua bezala daukate, ez da? Zuek muga horiek edo behar horiek sumatzen zen dituzten, ez da? Tailerraren ondoren dekalogo bat idatzi duzue. Bai, beraiek egin zuten gainera. 10 puntuko dekalogo bat. Hori da, eta bideo bat ere egin zuten horri buruz, erresago ikusteko, eta 10 puntu dauzka. Nabali maduzu, banaka joango gara aipatzen lehenbizikoa, sartu aurretik atea jotzea. Bai, hori komunean, ez? Gu azkenean, beraiekin komunera goaz, beraiek laguntza behar dute komunera juteko. Eta beraiek komunen uztaitugu momentuan, guk atea izten diagu, eta guk kanpoan etxoiten dugu, beraie deitu arte. Igual, nik ezagutzen ditut, bela urte asko, baina igual praktiketako norbait hortzen da, edo ordezkapen bat egitera, eta atea jo gabe ja, atea irikitzen ari dira. Eta, ostra, beraien intimidadea da, ez? Orduan, oso beharrezkoa da, lehengo pausoa, atea jo, eta galdetu bukatu duzu, oraintxe sartuko naiz, esate hori. Bai, erabiltzaileen egoerak bakoitza gainera desberdina da, ez da? Batzuk urpildun olkian daude, beste pardela behar dute, denetara egokitu behar. Hori da, eta askotan guk ere esan behar diegu, orain pasako dizut igual ez toaiatxo bat, eta antizipatu behar gara, ez? Esatea, ipurdia pasako dizut, edo genitala pasako dizkizut, hori esan behar dugu, porque bestela da oso, ez? Ostras, imaginatu, ez? Zu ospitalean baldin bazo dere baita, norbait garbitzea dihoa, eta ez dizu ezerra bisatzen, violentoa bezala, ez? Guia ezagutzen ditugu eta bereik ere ezagutzen gaituzte, baina... Beste puntu bat irakurriko dugu, bakarrik eta lasai egoteko momentuak eskaini elkarri. Bai, azkenean, ez, guan gaude, eguneko zentroa oso handia, eta denak elkarrekin gaude, baina beraik ere igual, momentu batean lasai egon nahi dute, igual espazio hori ere eskaini, ez? Bira, espazio dukazu, zuk nahi dezunerako. Bai, garrantzitsua da. Guk etxean bauzkagu, baina beraiek asko bizi dira etxe bizitza batean denak elkarrekin
Eta askotan ere logelak konpartitu egiten duzte, ez daukat ere bere tokia, beraik bakarrik egoteko. Eta behar dute hori. Behar dute. Bai, egia da batzutan pentsatu dezakegula laguntzeko modua dela berekin egotea, taldean sentiaraztea, baina bakarrik egotea ere oso garrantzitsua da. Guk ere behar ditugu momentu horiek ez da, gure momentuak ere bakarrik egoteak badauzkagu eta guk hartu ezakegu eta joan gaitezke. Beste bat igual haserre dago, baina bera bakarrik ez da mugitu eta igual guk ikusten badiagu behar duela momentu hori, igual guk eramango dugu, ez? Toki horretara lasai egon da den. Eta badago, atentzioa eman digun beste puntu bat, nire irudia zaindu. Bai. Zer esan nahi duzu horrekin? Hori netzako oso garrantzitsua da, ez? Askok beraien txetika entortzen dira, hori. Egunero dutxatuak, ondo jantziak, hilea ondo horraztua, beste batzuk igual etxe izan daude eta igual ez zato zaintxukun, ez? Eta niretzako hori, garbia egotea, arropa egunero aldatu behar izate hori, ez? Afeitatu, hilea moztuta, karri, hori garrantzitsua orduan. Nik adibidez, ez, asko etorrik ustetu etxe izatek etortzen diala, eta igual hilea, ja luze oindala hilea, eta bilat, oenik makinila bat erosi dut laneako, eta ni mozten diet hilea askori. Eta ordunetzako itxura oso garrantzitsua da. Bai, norbere burua ongi ikusteko. Hori da. Nire gorputzeko espazioak ezagutzeko baliabideak eskaini, hor jasten gara auto ezagutzan sartzen. Bai, claro, orain ere, anez, dekalogoa egin ondoren, esan zuten, ispiluak hasiko zirela jartzen, bai pasioetan, bai komunetan, askok ez dute beraien gorputzak erretik bera ikusten. Bai partera dutelako, bai kurpildun aukian daudelako, orduan, zuk aukera daukazu zure etxean zaudenean, ispilua daukazu, eta zure gorputza ikusten ez zu osorik beraiek askok, hemendik gora bakarrik ikusten dute, orduan, erreztu bartzaizki ez, horrelako gauzak. Ematen du azkenean txorakeri badela, baino bai, hortzaudenean, esaten zu, egia da, hau beharrezkoa da. Kontua da oso oinarritik hasten garela. Oso oinarritik hasten gara, bai. Ematen du gauza asko dela egina, baino oraindik ez dakagu ia zer eginda. Eta zate baterako ispiluak aipatu dituzu, baina bibarragailuak ere bai, ez da? Guk eukidegu baten bat, berak eskatu duzuela, eta bera nahiak zantzuela bai, nire nahiak nahi duen guztia, erosi. Baina eukidegu kasu bat. Claro, familia askorentzako tabua da gai hau. Eta zuk esan zure zure erabiltzailearen guraso bati, aizu zure semeak bibragailu ba nahi du. Ostras, beraientzako dira beraien umeak. Osea, beraien ume txikiak eta asko ja 50 urte dituzte. Familia aipatu duzu, familiak hezkuntza sexual horretan inplikatzea ere garrantzitsua izango da? Bai, nik uste baietz. Esan dizutez, azkenean beraien umetxoa dira, ez? Eta ematen dugu ez dela hitz egin honi buruz. Eta familiaek hor parte hartzea da garrantzitsua eta beharrezkoa. Eta esan duzu askok euren buruak oraindik ez dituztela bilu txiki ikusi. Hori esperimentatu dutenean, ze reakzio bezit? Hori da, segun ere bakoitzaren gaitasuna, ez? Azkenean gu dazkagu batzuk oso konstiente direla bere gorputzan olakoa den, bere realitatea zein den, baina askok agian ez dakate gaitasun hori, ez? Orduan, horre ere dazkagu gure oztopoak, ez? Batzuri bai uzten diezu, baina ez dakizu ze sentitzen du, porque ez dizu hitz egiten ere, ez? Orduan, bai plazerra sentitzen duela badakizu, baina ez dakizu ze puntura arte edo nola. Ez dizulako hitzez esan. Dekalogoko beste puntu bat da, zalantzak ditudanean galdetu egingo dut. Bai. Zer galdetzen dute? Jo, asko esate dizu, batek erdera esaten du, tu has hecho el amor hoy, esaten dizu beti. Eta esaten dizu, zuretzako zer da hori, ez? Eta askotan igual bideoa jartzen dizkiogu. ¿Qué es un vibrador? Zer da? Ez? Vibragailu bat zer da? Eta bazu juten zera, irudiak erakusten dizkiozu edo aldezun guztia, zure esku dagoen guztia erakusten diezu. Nik lehengoan esan nire, ez du, ekarreko ditugu gauzak, ez da persex moduko bat egingo dugu hemen, baina nik uste oraindik hortaino iritsi arte, aurretik gauza asko egin behar ditugula. Eta lotxatu egiten dira? Horrelako gauzak hitz egiten dituzunean? Asko bai. Aste honetan juste egon gera hitz egiten gai honi buruz, eta batek alde egin zuen. Zuen honi buruz ez errentzune eta kanpora juntzen. Bai, askorentzako bestatzuk burumak ikusten dituzu, ez dutela ezer jakin nahi honi buruz, bestatzuk bai osoa daude, parte hartzen dute, baina askorentzako esango nuke hori ez. Ezin da hitz egin, etxean ez diate uzten honi buruz hitz egiten eta debekatua daukat. Bueno, hori errespetatzen ere, jakin beharko da, ez da, bakoitzaren erritmoak errespetatzen.
sobre todo familiaren ritmoan nik uste. Bai, beraien aldetik nik uste askok, esango dizu, nik bibragailu nahi dut, batek atzun eskata esan zian, nik nahi dut bat, baina, karo, saioztu bere familiari, ez? Nola esango diozu, ez? Familiari planteatu, haizu zure arrebak, nahi du bat, ez? Jostailu bat nahi du. Eta nola jarri, askok ez zindute berai bakarrik erabili. Orduan, hor ere oztopoa daude. Ez da horren erresa gai hau. Nire bikotekidearekin gozatzeko utzi espazio intimoak. Horrek esan nahi du bikoteak ere sortzen direla, ez da badirela hor. Bai, gu badukagu bikote bat gure zentruan, eta 15 urte demakizkite elkarrekin. Eta beraie badukat aukera, porque juten dira mutilaren etxera, eta han bere amak ere uzten die beraien tokia, baina oso kaso, gutxi dira, hola toki badaukatenan, nun egon, ez? Bai. Beste puntu interesgarri bat da, izan nire kidea lagundu nire ingurukoek uler nazaten. Bai. Osea, azkenean, izan marga bere aliatu, ez? Bere familian ez baldin badukate babes hori, guk laguntzeko, ez? Igual bere familia esaten aizu bira, behar du, hau behar du, ez du hau behar, edo nola egin, ez? Nola, bai. Gu izan behar gera, beraien ahotsa, beraien, bai. Eta aspaldi gizartean oso sartuta daukagune mezu bat berdintasunean eta errespetuan oinarritutako erlazio positiboak nahi ditut eta lagundu ezetz esaten. Hori da, gu ez dela ez da, azkenean ez baldin badezu zerbait nahi, ezetz esan, ez? Igual tortzen zaizu eta hasten zaizu, ez? Istarra ikutzen edo bizkarretik eskua sartzen, gai izan zaitez, ez dezula nahi esateko, ez? Baina hori ere kosta egiten da. Zenbat denbora da aramazu lanketa hau egiten? Hasi ginen 2018an gai honi buruz hitz egiten, eta gero 2019an hasi zen proiektua egiten, gero justo pandemia sartu zen erditik eta pixka bat estankatuak egon gara, baina berriz ere hartu diogu gai honi, eta aber zerbait politatera daitekeen hemendik, ez? Eta zuk, Esti, somatu duzue hobekuntzarik, eboluzio bat, garapen bat? Zerbait bai, baina oraindikan ere, nik uste txikitatikan ere beraiei ere esan bartzaiela, ez? Zibartzaile txikitatikan honeaino, guri ikastolan ere ematen digute, ez? Honi sexuologiari buruz hitz egiteko aukera edo, ez? Beraiek askotan ez daukate aukera hori, eta nik uste txikitatikan naiz eta aspatzen egon, gai honi buruz hitz egin behar dela. Bai. Eta sexu hezkuntza honek zure lana aberastu du? Igual pixka bai, pixka bai, baina nik zehoze gehiago ingo nuke, ez digutu bendikan ez zer egiten uzten, baina hortxe gabiltza. Zer esate baterako? Ez dakit beste modu batean, ez? Bibragailuak, ni jostailuak eskainiko nizkieke, edo bilutxi jarri beraien ispiluen aurrean, edo lagundu ohera sartzen, beste pertsona batekin beraiei bakarrik, baina noraino, ez? Guk azkenean kontratu moduko bat daukagu, hor dekalogoan azaltzen da txosten bat, baina, karo, gu ezin gera izan beraien laguntzaile ere, ez? Gu ezin gera izan, igual, imaginatu, ez? Zu zaudelanean eta ni gustoko zaitut, baina orduan zu izin zera nire laguntza izan, porque zu ja bazera nire, ez? Hortxe, ere, eske ez dakigu, zaila da, zaila. Mugan non dagoen, ez da? Mugan non dagoen, ez? Nik igual ez diot nirekin lanean dagoen batin lagundu. Igual bere objektu sexual, ez? Bezala ikusten hau, edo, bai. Bai, biztan da ez pausoak ematen ari zaretela, baina oraindik asko dagoela. Oraindik lan asko dago egiteko. Bai. Gaiari buruz hitz egiteko, esango diogu beste lagun bat etortzeko? Bai. Bera Irantzu da, Irantzuk 28 urte ditu eta garun paralizia du. Azpate Gipuzkoaren Intxaurrondoko egoitzan igarotzen du eguna Irantzuk. Betiereko aurrak bailiran bezala hartzen omen ditugu, horixe da berak esaten duena, eta, beraiek ere bere gorputzaren jabe izan nahi dutela. Gurekin da, Irantzu Etxeberria. Kaixo, Irantzu. Arratsaldeon. Arratsaldeon, Irantzu, ongi etorri. Sartu lasai. Irantzu, zer moduz ondo? Bai. Eskerrik asko etortzeagatik. Irantzu, zuk etxean sexualitateari buruz hitz egiteko joera baduzu? Bai. Beraz, hori gurasoekin, aspaldianik egiten duzun gauza bada. Gurasoekin, lehengusuekin, eta abar, izan duzu aukera. Lagunekin bat. Lagunekin. Ekolan. Ikastetxean ere bai, ez da? Bai. Dena den, ez da denen kasua, hori ez da? Zuk sumatzen duzu hori zure inguruan? Bai. Ni
nik baina zara moa nire edute Aukera hori, ez? aukera eduki nire bezala eskola amatzen kakera eta ebizera. Zuk diozu, Irantzu, askotan gizarteak ume txikiak bezala ikusten zaituzte gula. Hori sentitzen duzu? Bai, Zergatik? aukera gabe eta zera baina zero motibera eta sentitzen du nire oso amorazio zen. Eta sexua gaia da, tabua da, orokorrean, gizartean, zuen kasuan are gehiago. Baina niretzako eta Zuretzako ez? ez tabua. Naturalez egiten egiten. Zuk ezagutzen dituzu gailuak, estik aipatu dizkigun gailuak, vibratzaileak, eta preservatiboak. Gai horiek adibidez, etxean hitz egin izan dituzue, gurasoekin eta bar? Eta ez zuk ere bai, zuk ere gai horiek dituzu, zurekin? Bai, gaina aratzori gabe. Bai, atzo edo eren egun ginen hitz egiten hori buruz, eta bera ere naturaltasunez jarritzen da. Irantzu, zure hitzak irakurriko ditut. Betiereko aurrak bezala tratatzen gaituzte, gehiegizko babesa da, eta etzara zure gorputzaren ez zure intimitatearen jabe. Bajo edute ezautzen muy mopuja. Oro zaila da ezautzea ez ikenitza, baina Esti, Irantzu zer da, kasu berezia gai honi dagokionez, bere irekitasunagatik esan nahi dugu? Bai, gutxi daude bera bezala, ez da? Bai, berazkenean eskola batean ikastakoa da, eta berak ere jaso izan zituen, ez? 16 urtekin. Formazio enpinun. Formakuntza bat deukizun 16 urterekin. Oro, nezako da. Eta etxean amarekin ere bai. Nire musuntza. Excepzio bada, Irantzu. Irantzu, zuk zure gorputzaz gozatzen duzu? Bai. Bai? Eta zure lagunekin, zure zentroko lagunekin hitz egiten duzu horri buruz? Bajuki bai. Bajuki zaila da ezagitzea. Lortzatu egiten dira? Eta tabu bezala. Oro, zaila da. Irantzu, esan dugu, aspazen aktibitatea eta sexualitatea lantzeko tailerrak jaso dituzuela, eta ideia zuen gandik sortu zen, ez da? Nola izan zen hori? Zera, nire gatua naiz. Oro, egiten dugu hilabete bereak. Hortik, atiak ideak. Eta askotan sexualitateari buruz irudikatzen dugu pertsonen arteko erlazioak, ez? Baina hori baino askoz gehiago da, sexualitatea. Musuak, ikutzea, izagitzea. Halaxe, eta horri buruz hitz egiten ari gara gaur. Maitane Ormazabal, arratsalde on berriz, beste proposamen batzuk egin ezkiguzu, ezta? Bai, estik eta Irantzu entzun da, ez? Lehenengo ze derra ban. Irantzuri entzutea hola, ez? Askotan zenbat tabu, zenbat, ez? Burua uste dauzkagun sexualitateaz eta intimitateaz hitz egiteko. Zenbat burua uste eskerrik asko gaur muga hori puskatzagatik Irantzu benetan, Mendikan oso politia da entzutea. Eta guk ere muga hori pixka bat puskatzeko lehenengo hori, ez? Afektibidadea, zer da afektibidadea? Guk, lehenengo gure harreman sexualak esango genituzke dauzkagu txikitatikan besteekin begirada, kontaktua, lastanak izatean, hor hasten da ja gure heziketa sexuala, afektibidade hortatikan. Afektibidadea dela emozio edo sentimendu horien multzoa, eta guk askotan edo barruko estimulo edo kanpoko estimuloen bitartez, ez? Erreakzio bat daukagu, afektibidade bat ateatzen da, eta horrekin zerrekin dago erabat erlazionatuta. Gaur esaten nahi geana, ez, gure gorputza
ezagutzearekin, gure gorputza autodeskubritzearekin eta arakatzearekin, gure gorputza ezagutzea eta gorputzaz gozatu. Sexualitatea hori da ez, afektibidade hortatik txikitatik jaso degun hori, gero, hau, behin eta berriz esaten izate, ez dela bakarrik harremanak izatea beste pertsona batekin, bai, konpartitu dezakegulako, baina norberakin, gure ezagutzarekin, gure desioarekin, gure pasioa, gure erotismoarekin, askotan horrekin konektatzea asko kostatzen zaigu. Oraindik baditugu gure tabuak eta gure errezeloak hori naturalki hitz egiteko eta ateratzeko. Eta zergatik, ze honek ikutzen du gure intimitateak. Esti egonda hitz egiten horri buruz ez, ze garrantzitsua dan gure intimitatea errespetatzea. Eta askotan txiki-txikitatikan ez digute hori erakutsi. Esan dezuena, komunera sartzarekin tak-tak-tak bat egitea. Baina guri txikitan ere gurasoek tak-tak-tak hori askotan egiten digute? Ez, seitxun sartzen geha eta besten intimitatea oso gutxitan errespetatzen da. Bare gutxiago kasu hauetan, eta niri askotan etortzen zaizkit zaharretxeak ere burura, ze ematen du zahartzaroan ere ezin degula sexualitateaz, intimitateaz eta afektibidadeaz gozatu. Eta zer egiten dugu? Ba esan deguna, denak taldeka jarri, binaka eta nire autoesplorazioa. Eta nik nire burua ikutu nahi balimadet. Edo beste batekin konpartitu nahi balimadet konexio edo sexu edo desio edo pasio hau. Horren digan ikustitugu badaudela mugatxoiek ez, orduan intimitatea errespetatu besteena, berea, beraiena, orduan kontuz ze hori intimitatea da gure espazio vitala. Eta gure espazio vitala ondo limitatu eukitzeak arazo asko ekidin ditzazke gure bizitzan. Hasi que, guazen geroz eta afektibidade, sexualitate, geroz eta gorputza gehiago ezagutzea eta intimitatea errespetatzea. Mila esker Maitane, berehala izango gara berriz ere zurekin, estita irantzu berehala joango gara, joango zarete Maitaneren gana, baina espezialista bat ere agurtu nahi dugu, hitz egin dezagun orain aditu batekin psikologoa eta sexologoa da bera, Diana Ibargutxi, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Diana, aniztasun funtzionala duten pertsonen sexualitatean espezialista zarazu, nola iritsi zinen espezialitate horretara? Nik psikologia ikasestean egin nuen masterra sexologian eta espezializatu nintzen aniztasun funtzional eta sexualitateetan uste nuelako edo ikusten nuelako kriston hutsunea zegoela bertan. Eta orduan, horretan egon naiz lanean urtetan eta sexu heziketa hori eskaintzen bai aniztasun funtzionala daukaten pertsonei eta bai inguruari bai. Mesua berbera izateko ardatz guztietan, ez? Eta nola lantzen da sexualitatea aniztasun funtzionala duten pertsonekin? Bale, behitu. Lehenik eta behin azpimarratuko nuke sexu heziketaren abiapuntua sexualitateen ikuspegia zabaltzea dela. Gizartean oroar, sexualitatearen kontzeptua oso murriztuta dago, eta tabu eta aurre iritziz beteta dago, eta sexualitatea hitzan zuten dugunean, esan duzuen bezala, askotan gorputzarekin egiten ditugun ekintzekin lotzen dugu, genitalekin batez ere. Baina sexualitatea benetan, garen horrekin dago lotuta daien batez, bakoitza garena modu bakar eta errepika ezinean. Orduan, pertsona bakoitzak dauka bere sexualitatea. Beraz, sexualitatea pertsona guztien ezaugarria da, denok garelako sexudunak, eta jaiotzen garenetik hilarte daukagu sexualitatea, gorputz bat daukagulako, sentitzeko almena daukagulako, eta azala delako plazerra lortzeko daukagun organorik handiena. Orduan, hau guztia kontutan hartuta, eta abiapuntua pertsona guztientzako berdina izanik, sexu heziketaren helburuak ere pertsona guztientzako berdinak izango dira. Hau da, helburu horiek izango dira norbera ezagutu, norbera onartu, eta norbera era positiboan adieraz. Aldatzen dena, galdetzen duzunean hori, zelan egiten den sexu heziketa aniztasun funtzionala daukaten pertsonekin, aldatzen dena kasu honetan dira estrategiak edo metodologiak. Hau da, helburu berdin horietara llegatzeko, segun eta zein pertsona daukagun aurrean, eta zein errealitate daukan, dinamikak ere aldatuko dira, adibidez. Aniztasun funtzional intelektual bat daukan pertsona batekin, agian ezin da bideo konkretu baten inguruan hausnartu, baina igual bai alda gorputzera eraman jarduera hori, edo metodo sentsorialak erabili, edo bestelako moduak bilatu. Orduan, beti egokitu behar gara
pertsona horietara. Baliabideak beti egokitu behar dira pertsonetara eta ez alderantziz, ez? Eta beti kontutan hartu behar da, pertsona hori bera dela bere biografiaren protagonista. Orduan, helburuak beti berdinak, baina aldatzen dena da metodologia edo estrategia. Diana, oraindik ere tabua da sexualitatea, inolako zalantzari gabe, are gehiago kasu hauetan. Zer egin behar dugu hori puskatzeko? Bai, idein murriztatzaiez beteta dago kontzeptua, eta, askotan hori sexualitatea hitza entzun, eta zuzenean harreman erotikoetan pentsatzen dugu, ez? Eta torkiguna burura hori da. Gauzak holan egon da, mapa osoa galtzen da, murrizten da pila bat kontzeptua eta kontzeptu horren aberastasuna, ez? Orduan, mito horiek jarraitzen dute indarrean eta horrekin apurtzea da lehenengo helburua. Are gehiago aniztasun funtzionala daukaten pertsonek, ez? Eta nabarmenduko nuke, segun eta zein den aniztasun funtzionala, mitoak ezberdinak direla, ez? Naiz eta igual orokorrean euren sexualitateak eman de segunda edo direla, mailakatze hori ematen da, baina mito horien artean, daude hori, ez daukatela sexualitaterik, irantzuk aipatu dituena, ez? Ez direla desiratzaileak edo desiratuak, adibidez, aniztasun funtzional intelektual baten aurrean, bebai infantilizazioa, betirakumeak, ez? Orduan, lehenengoz, nik esango nuke egin behar dela sentsibilizazio eta bizibilizazio lanketa handia, ezta? Marko horrekin apurtzeko. Familiak ere aipatu dira elkarrizketan orain arte, ez da erraza, baina pentsamolde asko daude oraindik iraultzeko, ezta? Azken finean familiak eta gizarte guztia, baina ematen du batzutan hitz egiten dugula gizartearen inguruan gu gizarteaz kanpo egongo bagina bezala, eta gizartea berez ez da ente bat, ez? Danok gara gizarte eta denok gara eragile. Orduan, eragile garen enean sexu heziketan inplikatuta gaude, gainera, ezinezkoa da sexu heziketarik ez egitea. Hau da, sexu heziketa hitzekin egiten da, baina ere isiltasunekin. Esaten dugunarekin egiten da sexu heziketa, baina ezkutatzen dugunarekin ere bai. Orduan, eragile guztiak inplikatzea ezinbestekoa da, mezua hildo beretik joateko, bai profesionalak, bai hezkuntza sisteman dihardutenak, bai familiak, bai pertsonak berak aniztasun funtzionala daukatenak, bai inguru osoa. Ez, hori, hildo beretik joateko eta mezuak ez izatekoen batzutaren kontrarioak, entzuten diren gauzak, sare sozialak, ez dakizan, behintzat hildo komun bat izateko, ez? Irantzu, eta bere desio sexualen inguruan hitz egin digu, Diana, Irantzuk hitz egin digu bere desio sexualen inguruan, hori izango da agian lehenengo oinarria, ez da, beraiei entzutea? Noski. Aipatu dugun bezala, hori pertsona guztiak gara sexudunak, aniztasun funtzional bat izan ala ez. Orduan, danok gara sexudunak eta bizitza osoan. Eta guztion sexualitateak eta desirak, gainera plural hori aldarrikatu behar da, eta hori oso importantea da, aldarrikatzea sexualitateak eta desirak pluralak direlako, ezberdinak direlako, eta pertsona bakoitza bereak dituelako, ez? Orduan hori aldarrikatu egin behar da, eta noski pertsonak berak entzun behar dira azteko, bai. Eta Diana, zurea bukatzeko, zen mezu zabaldu nahiko zenuke? Sexualitatea balore positiboa dela beti, hori, sexualitatea denon ezaugarria dela, eta hazkunde jarrera batetik hartu behar dugula beti, ez? Igual, askotan ematen du sexualitatea dela konpondu behar den arazo bat, edo, beldurrak etortzen dira, mamuak, prebentzioak, eta hori, prebentzioa importantea da, kasu batzutan, eta hori ezin dugu ukatu, baina hartu behar dugu sexualitatea era zabalago batean, ez? Eta kultibatu behar den zeo zer da, eta zoriontasunarekin zerikusia daukan eremu bat da, bizitzako eremu bat da.
Jana Ibargutxi, psikologoa eta seksologoa, eskerrik asko, plazer bat izan da, zurekin hitz egitea. Mila esker. Oso interesgarria benetan berak esan duena. Irantzu, zuek tailerretan hitz egiten duzuenean, zuen artean eta bestek ze zalantza izaten dituzte, zer galdetzen dute? Sekua zenem, kodoia zenem, horreko gauzak. Seksua zer den? Bai, galdera asko, ez da, konservatiboak zer dire. Galdera horiek erantzutea ez di erraza egiten zaie profesionalai, ala askotan ez da hain erraza. Batzuri bai, beste ez da beste, baina nik uste bisualago egin behar dugula. Ez azkenean esplikatzea, hitzez esplikatzea, esan dezakegu, azaldu dezakegu, baina eramaten ezkeo eta erakutsizkeo nik uste errexagoa dela. Irantzu, eta lehen galdetu diogu estiri ere, hobekuntzarik sumatu duzue, lanketan hasi zaretenetik? Pixka bat bai. Pixka bat bai? Bai. Pixka bat. Pixka bat. Poliki. Horrek esan nahi du pixka bat zoriontsuagoa zarela, ez da? Zorantxe esan du Dianak zoriontsuagoak izateko dela. Hoi beti. Ez dita Irantzu, Maitane hortxe duzue, zuen zai eta berak ere galdera ditu. Oso, mi esker. Eskerrik asko, bikote. Kaixo, bikote. Kaldeon. Torri. Bai, ez dita Irantzu. Zederra, benetan, hemen entzutea. Gaina, gustatu zaite asko zeren dezuez, bideo honetan aliatuak behar dituzuela, ez? Bueno, bagoazen gaur, Euskal Herrian aliatu gehiago egiten dien. Zuri entzutean, Irantzu, etortzen dan galdera ez, esan dugu ez, infantilizazioa ume bat bestela tratatzean, zu noiz sentitu zea, kasu konkretu batean? Makuste kalean begiak zenun motxibera. Ja, kalean daukagu itura hori eskanerra egiteko, da? Gora, bera, ez? Ze bilatu nahi dezu hor nigan, ez? Hori kostitik naiz. Hori kake egiten naiz. Kaixo! Bai, ez, mira, kaixo hemen hau, Eta egin diezu noiz baiten hori? Egin diezu noiz baiten hori? Bai, askotan. Eta hor, momentu horretan zer sentitzen dezu? Amorazioa. Amorrazioa. Pekatzen dute, igual, ez konturatzen. Claro, eta konturatzen zen guztita. Bako konturatzen gara. Claro, torre mine ematen du, Mine ematen du. Bai, zau da esan dagoena berriro ume bat bezala tratatzen, konturatuko ez bazina bezala, eta hau asko gertatzen da, este? Bai, guri pasatzen zaigu, ni juna izan naiz monitorezela ez, beraiekin oporretara, noiz bai xaloura jun ginen eta hola, eta askotan igual ez zuguten uzten ez da diskoteketara esartzen ez da, edo igual garagardo bat eskatu eta esan, no, eske, tu amigo ba borratxo. Eta ostras, esaten zu, a ber, ez di joan, mozkorra, garun parlixea du, eta horrela ibiltzen da bera. Eta... Horrendikan zenbat mugua, ez? Zenbat ez jakintasun. Hori da. Zenbat bildu. Eta, bueno, seksualitate hitza erabili dugu, Irantzu zuretzako zer da, seksua? Dena. Dena. Bizitzen da, Maitasuna eta... Maitasuna. Lasaitzea eta... Hori da, dena. Ezke askotan aztu egiten zaigu, baina bizitzaren pulsiorik handiena seksuala da. Baina ez du esan nahi harreman seksuala bat, osea, indar hori ez, seksuala eta aztu egiten zaigu. Zuretzat este? Garrantzitsua da. Etzako oso parte garrantzitsua da, baina ez, askotan ez da hitz egiten. Baina gure adinarekin igual ere, kuadrilan ere tabua izaten da, ez? Eta askorik kosta egiten zaie, lotxa ematen die hitz egitea. Komedia de asko sortzen du gaia da. Bai, garrantzitsua eta beharrezkoa da hitz egitea honi buruz. Bakoitzaren zalantza, bakoitzaren esperientziak. Konexioa da, ez? Norberarekiko, bizitzarekiko, ez? Eta beste batearekiko ere eman dezakegun konexioak sexuaren bitartez, ez azala, esan dutelen ez? Azalaren bitartez, kontaktu bitartez. Zure gorputza Irantzu ezagutzen aizea, geroz eta gehiago? Bai. Eta gustatzen zaizu? Bai, hori da, ez? Lesioa sentitzen ez. Lesioa sentitzen du. Hori da. Ze garrantzitsu hori esatea ez, eta hori oiukatzea ere ez, desioa sentitzen dut. Zelen gauza zikin bezala hartu da orain arte, eta naturala da, ez, denok daukaguna. Eta zuek ez hitzaiek bezala, orain intimitatea, desioa, sexualitatea, afektibitatea hori, zuentzako ere berrikuntza izaten ari da? Beraiekiko bai, gugurekiko badakigu ez da, baina beraiekiko indikan gauza berria da, eta zaila batzuetan ez, azaltzea eta esplikatzea, eta nondik hartu, nondik ez, noraino.
Hori poliki ez, Poliki, zatezen bai. egungo da egiten. hori da. Hau vitamina txokoa da, zuentzako, irantzun zuretzako, zein edo zer izan da vitamina zure bizitzan? Sexua ejercicia naturales, Hori da, chiquitetik, Txikitatik, Bai. Txikitatik Bai. naturaliz egitea. kei zapi gutetik, Bai, hori da ez, gutxi gora bera. Bai. Hor raman papela garrantzitsua izan da irantzun. ama denak, Denak, lagusoak, lengusuak. bai, fabriko bakaria, Bai? egiten, eta hor lagusoak egiten dute modomak, Ondo. modomak, noa esan, modomak, Sexualak. Bai, hori da, ez? Bai. Orduan, lengusu Oh. bazkari horietan telita, ez? Hor gustora. Berak suertea dauka, ez? Bai. Azkenean olako binkulo familiar bat ukitzea, ez? Era bat. Horrek zenbat egiten du inguruak, behin da txokontan, Errestu egiten dio, ez? Bai. Azkenean berak aukera hori dauka, baina askok ez daukate aukera hori. barrera kendu dizkizu, Bai, horrek barrera guztik kendu ditu. Bai. Oi, jokutxoa proposatu nahi dizuet. Bale? Eta joku hau da, sexu eta afektidadeari buruz. Eta lehenengo galdera, musua eman, ala jaso. Irantzuzuk? eman, Eman. Ni jaso. Ni jaso ere. Bai. Besarkada edo laztanak? bezakana, Laztana? Besarkadak? Nik ere besarka daun bat, nahiago. Ni laztanak? Bai? Begiratu edo ikutu? bai, Nik nahiago dut ikutu. Nik segun ze begiradek ere, Begirada. ez? Begirada. Zuek ligatu edo zuei ligatu? Ez? Guri ligatzea igual hobeto, ez? Bai, nire baita. Ez? Niri ligatzea. Erresago ez dela. Irantzuzu? Zuk ze esatezu. Zu gerturatu edo besteak zuri gerturatzea? bezak, Bestea, Zure ez? gana Bestea, hobeto, ez hori da, erresago, bai. erresago egiten zaigu. Eta azkena, lotxatiak ala irikiak zerate? Ni bastante lotxatia naiz. Irikia, nire zurekin irantzu, irikia. Mi esker, txokontara tortzatik, zuri. eskerrik asko eta eskerrik asko zuri irantzu ikaragarri, zen ikuste gaur etxean jende askori ez, bere tabu moralez, jositak horretan, ba egiten diozula ez, pixkat, venga, meneatu, atera hortik eta sexualitatea bizitza da, eta guk ere sexualitatea bizitzeko eskubidea daukagu. Mi esker eta joan zer berriro. Eskerrik asko. Bai, zuei. Haupa, ez di eta irantzu. Ez jolas politia egin duten, eh? Guk ere egin marko dugu egun ematen horretako jolas bat. Zuk besarkada edo lastana? Txegun zertarako. Nik lastana. Zu lastana. Bai. Berro jarko zau? Erantzun hori trampa izan da. Eta ligatu edo zu edo... Ni nahiago besta ni ligatu. Nik ligatzea. Errazagoa da. Nik ligatzea. Ah, bai? Bai. Bai, bai. Hori garbi daukazu. Bai. Oso ondo. Bueno, irantzu, nola sentitu zara gaur hemen gurekin sexualitateari buruz hitz egiten? Ondo? Oso jolas politia egin duzu, eh? Bai. Politia jolasa, ezta? Eta zer esango zeniek zure lagun hoiei, zure kide hoiei, oraindik ere lotxatzen diren hoiei, nola konbentzituko zenituzke pixkat sexualitatean sartzeko? Lasai egiteko, ez ditugu, nenoak personalea da, eta doktora esango nuke zendiari. Gu egin umeak, gu edugareak, tamako konturazenea. Bai, ez zaretela, umeak konturatzen zaretela. Bai. Hori da, Heldu ez zaretela. gaurko mezuetako bat. Eta ea, nola borobiltzen duen gaurko interbentzioa Maitane Ormazabalek. Maitane, zein da zure gaurko gogo eta hausnarketa? Ba, irantzuren hitzak hartuko ditut, eta berak esan du ez gera umeak, eta askotan umeak gu izaten gerala, beraiek umeak bezala tratatzean. Hor bai ikusten da gure heldutasun falta ez beraiena, gurea baizik.
Eta asko, sexologak esan dugu ere, esaldi bat asko gustatu zaitena da, eta da pertsona guztiak garala sexualak. Jaiotzen genetikan hiltzen geran arte. Eta nik John Lennonen esalitxo bat ekarri nahi dut, ze John Lennonek esan zuen momentu batean amodio egitea ezkutatzen garen mundu batean bizigeala, eta amorrua eta indarkeria egiteko kalean egun argian praktikatzen dugun gizarte batean gaude. Hau, alderantziz egin barra daukagu, maitasuna gehiago kalean egin eta indarkeri hori gehiago atzean uzten. Maitane Ormazabal, eskerrik asko zu interesgarria zure hausnarketa. Eta bikote, benetan guretzat oso handia izan da gaur zuek hemen izatea. Pila bat ikasi du zuekin eta gaurtik aurrera denok askatasun gehiagorekin gozatzen dugun sexualitateaz. Eskerrik asko eta nahi duzion arte, eh? Zuei, eskerrik asko. Mila esker benetan, mila esker. Aurrera joan da, egun egun geratzen dira turra Euskal Herritik hasteko. Horiz jantziko gara, bada torturra? Euskal hiriburuetan batez ere ekitaldi bereziak hasi dira ospatzen, turrari ongi etorria ematen hasteko, Maialen hori gustatu zaizu, ongi etorria. Izaskun Moiano Mungian izan da eta bideopolit bat. Hasi da atzera kontaketa. Frantziako turra hasteko egun baino gutxiago faltatzen dira. Hori adierazten du behintzat, atzo bertan Bilbon jarri zuten tisu erloju famatuak eta horretaz gain 3 hiriburuetako eraikin emblematikoak horiz argiztatu zituzten. Uztailak batean hasiko da Frantziako turra Euskal Herrian eta ordura arte hainbat izango dira burutuko dituzten ekintzak tartean gaurkoa Mungiako Legarda eskolara etorri gara eta hemen ekintza nagusinetako baten lekuko izan gara. Eneritz Iturriaga txirrindulariak diktaketa egin eta 4. mailako ikasleak idatzi ibili dira. Basuitz egingo dugu ze justo une honetan idazten ari dira. Zuk ja idatzi duzu? Bai. Bai, eta zer moduz? Ondo. Idazten ikusi zaitut, zer moduz moldatu zara? Ondo. Orain zer ari zara gainontzekoei zuzentzen? Bai, laguntzen. Zaila izan da, idaztea? Apurtzu bet. Egon nahi bizkatxo bat orduri baina gustatu zait. Bueno, eta zer idatzi duzu? Zer kontatzen duen eritzek? Turreko gauzak eta sei bilbide egingo duten. Bilbon, egun batzu lehenagotik jarduerak egon direla prestatzen. Arindoa, eneritz? Bai. Arindoa? Bueno. Bai. Esango diogu pixka bat mantsoago jateko, ez? Hau ez dela turra. Bai. Nola moldatu zara, diktaketa? Batez ere, guztabate pilo bat zelan eginda bien lan eta aldekako lana. Hori txirrindularitzan gure kirolean oso importantea da, eta 4 artean, 3 artean eginda bien lana oso polite da. Nola ikusi dituzu zure ikasleak? Oso ondo. Itzelien, eurek azkenean badaude ohitutan modu kooperatiboan lan egitera, beraz ondo, oso ondo. Hemendik aurrera, txirrenduan gehiago ibiliko zarete edo? Nik uste da baietz, zer gaitik ez, aukera badaukagu ez da, beraz. Zuzeu, nola molatu zara hobeto, diktaketak idazten edo txirrendu gainean? Diktaketak idazten. Agian txirrendaren gainean erorin goritzateke, baina ez, diktaketarekin. 10 turretan parte hartu ostean, aurten ikusi egingo zu, beste era batean bizituko duzu, ganera etxean bizituko duzu turra. Bai, ez da gainera, abadinon pilo bat ekitaldi egin behar dugu, turrena, eta bueno, oso politu itxingo da, ze turrak daukon dimentsinoe kristona da. Baiz, Euskaldunak bagara oso txirrindulari zaleak, itzulia ikusten dugu, turra bizitzen dugu, bazen garaia ja, ona iritsi eta hemendik hasteko ez dako gotxu on gara. 82an ere bizigen duna, eta indurain ateratzanean, prodolmi esaten nion, gogoan daukat, nola ikusi nun, egun hori zertan negoen, beraz, emozio hori eta gaur ikasleekin diktaketak eta inditugun bezala, bereintzako ere emozio horiek hor geldituko ja betirako. Zikletan ibiliko zara gaur, aurrak bezala, zu egin duzu egiteko. Badazpadan atzo inabezan 100 kilometron badazpadan gaur ezin banaben, ez da? Baina, bueno, bai, segurazki bai ingotela. Izaskun Moiano, eskerrik asko,
Ze politxaren maiot horia, adibidez, oso kolore politxa dauka. Bai. Izarren kolorea da, Bai, oso polita. Izarren kolorea, eta euskal musika panoraman dauen izarrik handienetakoa dator gaur talde erreferente bateko abeslaria Inigo Etxezarreta, ETS, arratsaldeon. Arratsaldeon, zer moduz? Ongi, oso ongi zuen bene onda. Guretzat diskoa kaleratu zenuten abenduan eta sekulako arrakasta izaten ari zarete. Gaur zer ekarri diguzu guretzat, Inigo? Zer ekarri zuedan? Aspalditik oso sartuta egon gara emanaldian, ETSek 2023an egingo dugun biran, eta momentuz ez dut ezer kontatu ni buruz, prozesu honi buruz, eta hau izango da lehenengo eguna. Kontatuko izuet dena, nahi duzun dena. Oso ondo. Inigo, eta zuentzat zer da guretzat? Zer da gu geu garena erakusteko aukera bat? Azkenen guretzat diska pertsonei eskainitako omenaldi bat edo disko bat da, eta azkenan dena lotuta dago bai nire historia pertsonalekin edo jendearekin lotuta daude abesti guztiak, eta hori, guretzat hori da, jendeari eskainitako omenaldi bat. Inigo Etxezarreta plazer bat izango da datorren ordu bete elkarrekin pasatzea, berehala iragarkiak eta segituan ETSeko abeslaria Inigo Etxezarreta. Arratsaldeon, hemen txegara berriz ere, eta oso arratsalde musikazalea dugu. Berehala sartuko da Inigo Etxezarreta, Agus Barandiaran ere hemen dago, eta gero Marta Elbira. Bai. Gero Marta Elbira, eta lantzen dut dolona. Marta, zuk ere daukazu talde bat, ez? Azkenerako honena utzi du. Eta musika asko gustatzen zait. Bai, ez? Nahiko gaizki abesten dut, baina... Baina abesten duzu. Baina dantzatzen dut. Pasilloetan batez be. Pasilloetan ebiltzen da hor, atote ebiltzen da hor. Egun ematen jarriko zaitugu proban. Aurkeztu ezagun bai gaurko gure gonbidatua euskal talderik jarraituenetako baten abeslaria da bera, disko berria daukate, bira zoragarria egiten ari dira, kontzertu pila bat, sarrera denak amaituta. Hau sekulagoa da. Biba Inigo Etxezarreta, biba ETS! Kaixo, Inigo! Arratsaldeon! Ongi, sartu da sai. Sartu barrura. Kaixo! Bueno, Inigo, aspaldian ez genuen galdetu, normalean musikari galdetzen dugu, zer entzunez etorri zara gaur hona? Ai, ama. Radio Maria. Irratia esteko. Normalean ETS ez duten zuten, baina bihar kontzertua daukagunez, azkeneko bueltatxo bat eman dut letrak eta, jodek, ze erantzun erraza. Aurreko urteetan, uste dut musikari guztioi gertatzen zaigula noizbait, igual zaude abesti baten herrian, eta gogoratzen duzu bihar geratu zarela ez dakit norekin. Hasten zara 10 segundutan, beste moia, eta de repente da, hostia, non nengoen bigarren estrofa, hirugarren estrofa. Txuletari gabe, karo. Eta orduan zer egiten da? Publikoari. Zuek! Hori da. Arazoa da kasu honetan publikoak badaki ze abertu behar dut. Zaiena da lehenengo hitza. Lehenengo hitza baldin badakazu dena, imaginatu bertxotan ere. Bertxotan, Durangoko azokan aurkezu zenuten guretzat, diskoa, orain bira egiten ari zarete herri-zerri, zer moduzko harrera ari zarete izaten? Harrera ona, harrera polita, 18 urte eta gero, uste dut orain dela, ez dakit taldeko momenturik onena, baina momentu goxo bat bizitzan ari garela, onartu behar dut, atzetik ikusten ez den lan asko ere badagoela, asko eta asko, hori ez da ikusten, baina Durangoko azokara joan, orduak itxaroten dagoen jendearekin, momentu bat pasa, sarrera guztiak saldu, ez dakit zer gehiago eskatu dezakedan. Arrakastatxua, behintzat momentua, lagun batek esan zian, de aquí ya pa abajo, digo, bueno, de aquí ya pa abajo. Mantentzea ez da gutxi, mantentzea. Inoiz ez da jakiten. Guretzat diskoa berezia da, zuretzat? Batez ere oso aldaketa sakona egin dugulako diskonekin, ni gainera sartu naiz, beti bezala, sartu naiz esparro guztietan, ekoizpenean, soinuetan, bideoklipetan, irudietan, denean sartu naiz, horrelakoa naizelako. Dena kontrolatzea gustatzen zaizu, Bai, hori landu behar dut eta lantzen ari naiz, pixkat gozatzeko momentuaz, askotan hasten zaigulako, eta jendeak pentsatu dezake, orain dagoen zaudeten pasatzen ari zaretenarekin, eskizan behar zarete, da zuen momentua, eta atzetik askotan nik gaizki pasatzen dut, eta estresa handia daukat, eta asko, bai. Baina ala ere, zuk esan, diskoa honeretzat oso berezia da, lehen aldiz hartu naiz ere ekoizpenean, eta azkenean urtebete egon naiz diskoa sortzen,
aldaketa handia dago, gainera orain zuzenekoetara ere, zuzenekoak prestatzeko denbora behar izan dugu eta lanketa berezi bat, orduan ne ustez aldaketa handia dago eta hori aurrera eramateko ikusten ez den lan handia egondatzean, baina azkenean emaitzarekin oso guzik. Eta ekoizpenean esate duzu, baina kantuetan ere estilo aldetik aldaketa handia dago, ez? Azkenen urteetan egitezan. Bai, azkenen pentsa 18 urte asko diela, nik gaur egun ez dut entzuten oin dela 15 urte, entzuten nuen musika, eta horrez gain, oin dela 15 urte esango nuke gizarte itxiago batean bizi ginela, eta gaur egun, ere aprobetxatu dut jende askoz ere irekiagoa dagoela, bai, esparru guztietan, baina musikan ere. Ordune, nik gaur egun entzuten dudan musika inspirazio iturri bezala erabili dut, eta pixka lokura da disko hau, zeren behar badez du mantentzen abesti batetik bestera koherentzia sonoro bat, batzutan esaten da ez diskoek izan behar dutela nolabait koherentzia oso bat, eta netzat koherentzia da ETS-eko esentzia mantentzen duela, nire melodiak hor daudela, metalak daudela, eta niretzat, single txikiak daudela behin da ez disko zan. Baina zuen diskoa eta osa koherentzia. Zuen diskoetan egin dezakezuela nahi dezuena. Hori da. Honetan behintzat ala egin duzue. Adibidez bada leku guztietan entzuten ari garen kantu bat, Abuela maitea, hori aipatu gabe ezin dugu gutxi. Zara zuretzat kantu hori? Posiblemente nire bizitzako kanturi bereziena. Nik pentsatu nuen, zurekin batera kantua atera genuenean, jaso genuen feedbacka izugarri izan zen, eta zanuen, jazta, hau da nire bizitzako kantua. Hemendik bera, ez? Hemendik bera. Eta, nire amonarekin izan duan harremana oso berezia izan da, eta oin dela urte bete gutxi gora bera, ikusi nuen azkeneko momentuan zegoela hilabete batzuk bakarri gelditzen zitzaizkiola, eta orduan sentitu nuen gogoa, nahia eta inspirazioa kantua sortzeko. Aspalditik, zure amonari egin ez, baina momentu hori sartu azezu barrutik eta sentitu behar duzu. Eta goratzen dut, orain dela urte bete baino pixkatxo bat gehiago, hasi nintzela lanean, kantua sortu nuen, berari erakutsi nion. Nolako erreakzio izan zuen? Bisatzen egon nintzen, porque justo garai horretan residentzia batean 89 urterekin, 89 erresidentzian sartu zuten, eta bisatzen egon nintzen. Kantu bat egin dizu, eta ezagutzen ninduen, baina azkeneko hilabeteak, elkarrizketak ez ziren lehen bezala ordu askoko elkarrizketak ez. Eta egun batean jo nintzen gitarrakin, kantatu nion abestia, eta gaina grabatuta daukat, nire ama zegoen ondoan, eta behintzat egon zen hola, behira, bukatu zuen, hasi zen txaloka, eta orduan pentsatu genuen, hau, diskoan sartuko dugu, kezen kantua euskera zen, baina berarentzako erderazko, gaztelazko bertsio bat sortu nuen. Berari erderaz abestu zenian? Hori da, eta herrimak berriz gauza batzuk aldatu behar izan ditun, baina, hasiera batean pentsatu nuen, erakutsiko dituzkez, baina ez daka zentzuri, berak ez du ezer ulertuko, eta orduan bakarri berarentzako bertsio hori sortu nuen, eta gero erabaki genuen, irailean, aterako genuela kantua ETS-erekin, eta justo bilabete lehenago zendu zen. Orduan, izan zen, prozesu oso polita, nolabait bizitzan, erakutsi neola, benetan barruan neukana, eta erakustu aukera izan nuelako. Eta gogorra egiten zaizu abestea kantu hori? Ez, keba, zeren... Ze oroitzapena polita dira. Baina oroitzapena ez da tristea, 89 urterekin hilda, eta nik berarekin, hori urte askotan, egunero berarekin bazkaltzen egon naiz, nire ama bere hori anai arretatik alaba bakarra nire ama da, eta orduan berarekin bazuen ere harreman berezi bat, eta orduan nik berarekin ere izugarrizko harreman ona daukat, eta kantuan behin bateka aldetu zen, baina kantuan agertzen da hori benetazkoa da, eta kasu honetan, eta uste dut jendeak horrela ere hartu duela. Nik ez nuen espero gero hainbeste jendek bera ganatuko zuela kantua eta eure ganatuko zutela, ez? Abesti oso berezia da, oso politia da, eta gaur zuzenean berehala joko diguzu, oraindik ez? Baina laster hori gozatzeko aukera izango dugu, eta zuzeneko eta zari garela, zenbat data eta zenbat leku irakurriko ditugu? Martxoak 24, Azpeiti, martxoak 25, Errenteri, martxoak 26, Errenteri, Apirilak 15, Ondano, Apirilak 16, Azpeiti, Apirilak 22, Madrid, eta maiatzak 6, Barcelona, eta etorriko direnak, ezta? Eta pasa direnak. Hori da. Nola joan dira zuzeneko, esan duzu, eraldaketa bat egon dela horre ere? Eraldaketa handia, eulako, karo,
orain arte, eska eta roka egin dugu, eta kasu honetan ez dago ez da eska, ez da rokeko abesti bat. Osa, dia, bi reggaetoi, dance musikako, osa, dance bat, EDM bat, reggae bat, folk abesti bat, rumba bat, neamonana beste, balada bat, pixkat egin dugu nahi duguna, ez? Eta orduan zuzenekora eramateko, lan handia egondatzean, lehen aldiz ekoiztu dugu zuzenekoa, aldaketak egon dira, zubiak egin ditugu, pixkat nolabait, entretenimenduzko obra bat bezala, ez? Landu dugu. Eta urdure geunden, lehenengo kontzertuan Bilbon ongi, baina, arazoren bat izan genuen, baina ja bigarrenengotik aurrera gozatzen ari gara. Ni batzutan azten zaidan... Gaizki ez da. Arazoietaz gainera zuek ekarri konturatzen zarete askotan. Hori da. Zuzeneko eta zari gara, ikusi nahi dugu, gozatu nahi dugu ETS zuzenean, Bilbon. Hau da zuzenetako giroa, jendea ikusten dugu, azteko beteta, sold out leku guztietan. Bai, lehen aldiz da, ez pentsa hau beti gertatu izan denik. Gainera ETS, udako giroan beti herriko jaietan egon da jotzen, kontzertu asko manditugu herriko jaietan, eta normalean Euskal Herrian txike izan da. Zaila da, jendea udan ikusteko aukera daukanean, gero negoen aretora jotzeko. Baina horren beste hilabete lehenago ja salduta edukitzea. Claro, horre ne ustez gertatu dena da, alde batetik estilo aldaketa eta ne ustez taldeari profesionaltasun maila bat eman diogula. Gero beste alde batetik, sortzen dituan melodia jendeari gustatzen zaizkio, ez daki sorte hori daukadan, eta gero, niretzat ere, esaten da, ez talde batek ja funtzionatzen duela sarrerak saltzen dituenean, eta nik benetan oso eskertuta nago, zeren, olako bira bat egitea eta aukera izatea jotzeko hainbeste leku, sarrari gabeko hainbeste lekuetan, esan dako ezakitzen bat denbora iraunko duen, ni orain landu behar duguna da ongi pasatzea. Zeren askotan hasten zaigu, eta dena kontrolpean eduki nahi izan ez gero, momentuan, baina ikusi, ni batzutan pentsatzen, astean zehar, hogeita labordu nagonekin ogenekin, behintzat ordu terdi hori, utziko pixkat askatzen eta... Kantua ja ez dituzu egiten, ja ereserkiak. Ereserkiak kantuak, ez? Jendeak laguntzen du, baina adibidez zuzenekoetan gu klaketak ingoaz, eta dena programatuta doa horrekin, eta jendea pixkat urrunago dagoenez, soinua heltzen zaionetik, gero abestera, eta guk entzuten dugu pixkat desfase batekin, eta da movida bat. Adi egon behar da. Da, movida bat, Baina ez dugu esango isilik egoteko. Ez. Gainera, sumatu dugu jende gaztea, zuen publikoan, bereziki gaztea, eta sasoian dagoena, eta salto asko egiten duena. Baina adin media igo da, asko igo da. Bai. ETS beti izan du 20 urteko media, 25, eta ez dakizue, aurten, ez dakizurekin bateratik atera genuenetik aurrera, zenbat familia aurrak datoz, baina eske batzutan ere gurasoak datoz bakarrik aurri gabe, eta horrek ere, pozten nago, ez? Publikoak maite du guretzat, publikoak maite du ETS, eta zuentzat guretzat abestia. Goxo-goxitzegidazu dantzatu bitartean, hartu dezagun bizitza guretzat, gorde ditut musu eroenak, guretzat, debekatutako jolasak, guretzat, amaiera gabeko bidean, gobakoitzaren ostean dator, egun sentirik ederrena, orain bizitza guretzat da. Honekin nola ez duzu dantza egin? Oso polita kantua. Guk egingo genuke, ongi ez dakit baina egingo genuke.
Eta oso gustora entzungo nuke orain zuzenean joko diguzuna. Beraz, Abuela Maitea joko diguzu? Bai. Zuretzat oso kantu berezia. Anai ondo. Da, suerte daukaguna, Inigo ETS taldearen izenean etorri da, bera abeslaria, guretzat diskoa, guretzat bira egiten ari dira herri-zerri, eta egia da, azken aldian leku askotan entzuten ari garen kantua, ez da? Abuela Maitea. Nahi duzunen, Inigo, Abuela Maitea. Luna zazu eskutik, soilik zuk dakizun bezala, gelditu dezagun denbora, gure begirada. Orain arte ez dut aurkitu, abagunerik onena, aitortzeko besteen aurrean niretzat zu izan zarena. Ezkutuko zaindaria, itxasargia bidean, babestu nauzu behar izan dudanean, inork ez bezala, zurekin lo hartzen nuen, nire egun ilunetan, zurekin amestu nuke, gaur gauean. Luna zazu eskutik, soilik zuk dakizun bezala, gelditu dezagun denbora, gure begirada. Tasaidazu belarrira, beste behin mesedez amama, zure bihotzaren zati bat eramango dudala. Zure begi urdinetan, islatu dira nireak, mundu aldatzen ikusi dugu batera, hainbeste urteetan. Baina orain ulertzen dut, betirako ez garela, abeste hau zuretzako da, Abuela Maitea. Luna zazu eskutik, soilik zuk dakizun bezala, gelditu dezagun denbora, gure begirada. Tasaidazu belarrira, beste behin mesedez amama, zure bihotzaren zati bat eramango dudala. La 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 la, la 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 la, la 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 zazu eskutik, soilik zuk dakizun bezala, gelditu dezagun denbora, gure begirada. Tasaidazu belarrira, beste behin mesedez amama, zure bihotzaren zati bat eramango dudala. Heldu nazazu eskutik, soilik zuk dakizun bezala, gelditu dezagun denbora, gure begirada. Tasaidazu belarrira, beste behin mesedez amama, zure bihotzaren zati bat eramango dudala. ¡Qué suerte, Aurea, Bueno, hemen sarrerarik hartu gabe, baina soldaut izan da. Privilegiatuak, gara, privilegiatuak. Atxeden pixka bat emango izugu, Marta jarriko dugulako lanean. Martista? Begira, takeratzeko ni lanean jarri. Arabarra izan da zemuz moldatzen zea itxasertzean. Oso ongi ez, esateko. Gaur etorri naiz Donostira eta zendu, kresalako usaina dagoen eta ze ongi sentitu nezen, baina orokorrean itxasertzean... Begira, ni arabarra naiz, eta aste honetan zalautzen ibili naiz, horregatik esatzen. Eta nahiko ondo moldatu naiz. Lagun berri batzuk egin ditut, martistak dira horiek, eta zuri buruz hitz egin didate.
Txikia dia. Bale. 6 urtekoak, txikiak baina hundiak aldi berean. 6-7 urtekoak eta zuri buruz, musikari buruz, munduari buruz, bizitzari buruz itzein dugu. Ikusi ere eso? Bestela jarriko dugu berdurekin. Baina beti galdetzen dugu azpala. Martistak, kastik. Handa hori dana begira, a ber, zizan nahi ezu, nora? Maitia... Zenbat urterazkazu? Nik? Gaizkak esan du aspaldina grabatzen ari dala. Zo prest? Bat, bi... Bale. Hobeto ez? Bai! Ero ze sekretu nezu? Ez, kontatu iazue sekreto bat, zuek zer zaretela. Nobiluak, bai, nobiluak. Baina bakarrik atzotik honea, ez? Osa, atzota gaur. Bai. Eta zen doa historia. Ondo. Gaur, zeri buruz itzin behar dugu? Behiaz da, eh? Musika? Musika! Intzuk dira gure gonbidatuak handaudenak. Laia, Izeia, Anje eta Eki. Kamararen atzean daude bere lagunak. Baina kamararen barruan daude beste gonbidatu batzuk. Ezakiz. Musikariak dira. Musikariak nola kizu? S-T-R. S-E-N. Etz. Eta E. E-T-S. Intzu dia ETS koak. Kantatu, txaranga eta musika tresnak ibili. Banda. Banda ere bai. Banda. Zein da ETS musika taldea? Ez. Porque ez tematen itxura. Bai. Ez. Bigarrena. Ez. Zoatik ez? Bai, ez, bai. Tazkena. Tazkenera, nena, nora eta Ibaiek esan du hau zara eta zuk esan duzu bai, osake hau da. Ai, zue. Baina zuek ezin dezu kopiatu. Trampa india zue gaur. Guretzat, gorde ditut musu eroenak. Guretzat, debekatutako jolasak. Guretzat, amaiera gabeko bidean. Gobakoitzaren ostean dator, egun sentiri... Badakizu eze pasatzen da? Hauen kontzertu batzu dauzkatela pendiente, eta biran aterako dira. Eta orduan maleta prestatu da nute? Zuen maleta prestatzen dituzue? Enez, aitatxe eta matxo bakarrik. Bueno, gaur zuek, eh? Bueno, bale. Zer sartu behar dute hauek, bai ala bai, beraien maletan? Igual nahi du janari bat eraman. Esan de instrumentu, arropa, panpina... Meriendatzeko. Vale. Eta txutxeak. Vale. Jazta, ez? Zeba gehiago. Zer reguratzen zaizue? Ea. Tableta. Tableta pentsatzen dugu haiet? Altxaskuak? Edo kuleruak. Kuleruak? Edo galtzotziluak? Edo galtzotziluak. Azpada, ez dene. Edo kuleroak? Ni kuleroak. Zu kuleroak? Ni kuleroak. Ba, kuleroak garri. Hemen txegure proposamena. Mira jonegi! Vale, maleta badakizu txutxeak sartu kuleroak. Kuleroak. Zer panpina, lo egiteko, segurazki biran beharko duzue. Hori dana doainik inizuegu. Ideak eman dituzte, Txutxarenak nik ez dutut eramaten, baina zukre azken momentuan igual txutxe bat hartzea hor rematen dizu. Funtz hori ez? Etorkizunare bermatua daukazu. Bai. Etorkizuneko publikoa hor daukazu, hemendik gora. Normalean, adimatera heltzen garen, 15 urteta heltzen garenean, normalean aurreko guztia alde batera utzi nahi dugu ja. Hori beldur nahi zer. Hauek zaleak dira. Beldur nahi zaipatu duzu, baina ez dakit beldur ez otezanen izango orain datorren galderare. Bai, galdera batzuk prestatu dituzte zuentzako, zuretzako kasu honetan, eta auskalo beti hola buruti pasatzen dena botatzen dugu. Orduan, sorte hon. Hortxe, galdera. Galderak. Galdera bat daukagu, beraientzako. 2 galdera gainea gaur. Bai, prest? Venga. Ondo abestu zute. Lanean ondo pasa zute. Guau, musu!
Zaindu! Zapaztenarekin, zapazteko bazuri, nik ez dut merezi. Bueno, hola. Ondo abesten alduzu, Ongi abesten duzue? Ustut, hobetzen ari garela. Galera hori indela urte batzuk egin izan balute, benetan pentsatu beharko nuke. Zer erantzun, orain esango nuke, klaseetara joaten naiz, eta saiatzen naiz hobetzen. Orduan bai. Horrego beraz arrakastaren gakoa. Lantzea. Eta ongi pasatzen duzue hori zen beste gatik? Gero ez da hobeto esango nuke ere, gero ez da hobeto. Esan dudanagatik, ez, atzeko lan kargandia dago eta batzutan ez dugu ongi pasatzen, baina orokorrean behintzat oholtza gainean igotzen garenean, nik behintzat bira hau oso ongi pasatzen nahi. Nigo, badakizu bizitza joan etorrikoa izaten dela, txamponak bi aldi izaten dituela, eta guk gaur 2 urteren ondoren ziklo bat itxi nahi dugu zurekin. Sorpresa bat daukagu, 2 urteren ondoren. Hori esan da, ez daukazu oso garbi zer gertatuko den orain, ez da? Ai, ama. 2 urte zan pandemia, egual? Ez dakit, antzoki, ez dakit. Justu... Arkaitz Ormaetxe, arratsaldeon. Arratsaldeon. Arkaitz. Zer moduz? Justo, gaur ez dugu hitz egin eta... Apropos egin dugu. Ez duzu hitz egin. Eta azkena noiz egon zarete? Noiz hitz egin duzu elkarrekin azkeneko aldiz? Gaur, bueno, atzo itzen genuen. Atzo. Bai, ez dakit gertatzen, baina egunen hitz egiten dugu iaia. Ba, orain berri. Argituko dugu, Arkaitz, zuzara ETS taldearen managerra eta Inigoren laguna. Inigo, espero zenuen sorpresa hau? Ez, enuen espero. Baina egia da, bera etorri zela, ez? Platora. Etorri zen platora eta zuk sorpresa eman zenian. Egia da, nik sartu nintzen etxetik. Hori da. Hori da? Ikusten? Listo, ja itxi dugu zikloa. Itxi dugu, bai. Arkaitz, zenbat urte dara matzazuzuk ETS-eren zalanean? Bueno, ETS-erentzat ez, ETS-erekin ezberdina dela. Mami, ona. Amaika urteia. Aurten egiten ditu beraiekin, lanean. Lehenengo diskotik. Lehenengo diskotik, ez da? Beraiekin baldin base orduan, kilometro guztiak beraiekin egiten dituzulako esan duzu, ez da? Marroi guztiak elkarrekin jaten dituzuelako, ez da? Bai, hori da. Bueno, azkenean marroiak, postasunak, sariak, fruituak, den elkar banatzen dugu, baina, bueno, kilometro batzuk ere baditugu elkarrekin, eta hemendik aurrera gehiago, ingo ditugunak. Eta hainbeste urteren ondoren, hainbeste kilometro, hainbeste saltzaen ondoren, izango duzu momentu gogoan garriren bat, ETS-erekin bizitakoa? Badaude, baina nik uste dut gogoangarriena da orain disfrutatzen ari garena, ez? 11 urte ondoren gainera, ez ba nahi zerratzen, eta ez nahi zerratzen da gurekin denbora gehien daraman taldea, eta bueno, prozesu guztia jaso dugu, bizi izan dugu talde honekin, eta orain bizitzen ari garena, nik uste dut hau dela anekdota handiena, ez? Orain ere, bueno, uste dut Inigok ere aipatu dola, ez da dena postasuna, ez? Negarrak ere badaude, baina, bueno, orokorrean disfrutatzen ari gara momentu eder honetaz. Nik uste dut honekin geldituko naizela. Inigo, Arkaitzek esan digu asko maite zaituela, eta lagun handiak zaretela, baina zuen harremanean zer dauka pixu handiagoa. Egun ematen parranda bat bota genuen berez dago goratuko, baina horra atera zitzaizkion benetazko. Zuen harremanean zer dauka pixu handiagoa, lanak edo laguntasunak une honetan? Ez dakit, 11 urte dira, eta Arkaitzekin gertatzen dena lehen bakarri, bulegoan zegoen eta listos, manager lanak zuten telefonoz, baina ja aspaldi, oin dela 2 urtetik ona, hasi jaia kontzertutara etortzen eta bere ere ikusi nahi du benetan gertatzen ariena kontzertutan, ez? Prisma guztia ikusteko eta alor guztiak ikusteko. Ordune, nik ere ja momentu baten behar izan dut beti, ja pertsona bat, bakarra, esan nahi dut norbaitek, ja movida pertsonaletarako edo hitzaldietarako eta pertsona bat behar nuen eta telefono hiri Arkaitz da. Eta ordune, eske lana eta nire kasuan ere pasioa, lana, dena da bat. Ordune banatzea ere ez dakit
lana eta laguntasuna, baina biak. Arkaitz, Inigo oso perfekzionista omen da. Ondo batek ez dio balio, Inigori? Arpegi aldatu du. Ez, baina, bueno, a ber, perfekzionista hori izateak, nik beti izaten dut ez, berarekin lan egiteko, gauzak egiteko, batzutan, txistua tragatu behar dozu, ez? Baina, bueno, gero, egia da ere, arnaz hartzen duzu eta dino, perfekzionismo hori onak ekarri gaitu, bebai, ez? Aipatu da, momentu hauek disfrutatzera. Azkenean oso buru gogorra da, gauzak ondo egin nahi ditu, eta horregatik da perfekzionista, eta horrek, fruituak ematen ditu. Batzutan, esan dakoa, txistua tragatu behar da, kauen dios batez esatearren berari, baina, merezi du. Baina beti gauzak, edukazioz eta lasai eta koherentziaz eta argumentuekin esaten ditut, argi eta garbi. Hori garbi geratu edila, Baina serio jartzen zara? Bai, serio jartzen. Momentu horietan serio jartzen zara? Bai. Gaur egun lanak pisu handi daukan ere bizitzan, lana edo pasioa edo eske jau ez dakit zer den, eta ez dakit zer den jau. Baina bai, serio jartzen naiz, eta ez dakit ingenieritzek hasi nuelako, baina oso kuadratu naiz, oso, berak esan duena, oso buru gogorra, eta aguantatu behar nauen pertsona nagusiena, igual bera da. Baina berak esan du, ez da, Arkaitzek esan du, oso ondo edo bikain, eta horrek eramaten zaitu oraingo egoerara. Bai, baina hori ere oso subjetiboa da. Niretzat igual oso ondo dagoen gauza bat, igual beste batentzako, beste oso zer da, baina, klaro, ja proiektu hau nire proiektu pertsonala denez, bizitzako proiektua denez, nire modura egin nahi ditut gauzak, eta horrek ere, Arkaitzek esan duenean momentu honak edo txarra, justo kontatuko dut aurreko astean, ja berarekin izan nuen bilera bat, eta beste bi pertsonekin, nik ere momentu txar batean, ja, estan egin nuen, esplotatu nuen, hainbeste, karga, presioa, estresa, eta hor ere neure buruari esan diot, hemendik aurrera beste modu batera ere gozatu behar dudala, hau, ez? Gozatzen dolako, baina aldi berean, oraindik ere pisu handia dauka, hori lana, estresa, eta ne ustez, esan dakoa, ez dakigu zenbat denbora irangu dugun, ez bakarri taldeakin, bizitzan orokorrean ez dakigu, eta behintzat bai gustatuko litzadake, atzera begira, eta esatea, merezi izan du, eta justo hori aurreko astean Arkaitzekin hitz egiten, berari kontatu nuen ikusi, negar handi baten pasatut egun oso gaizki, eta hemendik aurrera gustatuko litzadake ere, beste modu batera planteatu gauzak, eta ja onaino heldu garela, behintzat gozatua. Zeren gero kontzertuta ikusten duzu kontzertuetan nola milaka eta milaka lagunek negar egitu duten, kantatze duten, eta guk ere gozatzen dugu, baina esan dezaket pixkatxo bat ere gehiago gozatu dezakegula. Ikusten da zuen harremana berezia dela, sentimendu handikoa, karga handikoa. Arkaitz, nolakoa da, Inigo, pertsona bezala? Zuk esan diguzu oso jatorra dela. Pega bakarra daukana hori, buru hartasun hori eta dana kontrolatu nahia. Baina pertsona oso ona berak esan duen bezala, zerbait esan behar badu, ere edukazioz, tononean, oso persona ona. Eta gauzak aurpegira esan behar dira. Nire ezin ditut, zer barruan baldin badakat, momentuan iaia, ez zaitez da egun bat aguantatzen, momentuan hitzein behar dut ondoan dudan pertsonaekin, eta esan behar dizkio gauzak, nire ere, pentsatzen duelako bizitza izpilu bat dela, eta nik bizitzarekin olako jarrera baldin badut, jendearekin behintzat, bueltan ere jarrera berdina izatea gustatuko litzake, eta normalean hori gertatzen da, ez? Nola da urpegira gauzak esaten dituzuenean, gero ere atzetik ez dira ibiliko hitz egiten zuri buruz gaizki, ez? Urpegira esango dizute gauzak. Arkaitz Ormaetxe, mila esker sorpresa hau ematen laguntzea arren, ilusioa egitio, eta musiko zaituztego kontzertuetan. Agur, Venga, agur. Bueno, Agus. Kalejira? Bai, egingo dugu. Lehenetartetxo egingo dugu? Ondo gaurkoan nora joango eta arratiako zekorra, arratire joango gara, bizkaira joango gara, eta nora eta igorrera. Bertatik ekarriko dugu Eingo izeneko proiektua. Herri proiektua esango genuke, ze herri guztiak hartzen du parte. Eingo zer da? Musika erakusten da, dantza erakusten da, musika ekitaldia, dantza ekitaldia denetarik egiten da,
eta herriak hartzen du protagonismoa eta parte. Bertako partaidea dira, ez dakinik, umeak, nagusiak eta bestelako jendea. Eta bertako burua, kakotxartean burua, bertako irakaslea, Iker Aiurda. Joan ginen bertara, gure kale jiratxoa grabatzera, eta herri guztia topatu genuen, aurkitu genuen, dantzan. Eingo proiektu bikaina da, eta gaurkoan gure kale jiran ezagutuko dugu. Aurrera Eingo! Opa, Igorre, hori eta... Iker Aiur, Igorren gaude eta gainera Eingo eskolan. Ni nahi du jakin, Eingo eskola zer da? Bueno, Eingo eskola sortu horretik esplikatu behar dut Eingoren sorrera. Eingoren sorrera izan zen orain dela 8 urte, halaber sortutako talde bat izan zen, eta musika talde bat bakarrik izan ginen hasiera baten, eta gero hortik 5. urte horrenean ikusi genuen, horren regenerazio bat behar zala, eta horretarako onena formakuntza izaten da normalean, eta bueno, eskola sortu genuen. Eta Eingo barnean zenba jende dago? Eingo niretzako da mundu txiki bat, eta txikia baina handia. Eta nolabait guaine ikasle moduan ibiliko dira 80 ikasle buelta edo lan. Eta hemen, eskola barnean ze asignatura daude, ze erakusten da Eingon? Guk pixka bat Eingoren eskola hau sortu genuenean oso argi ikusten genuen nolabait ulertzen genuela musika tradizionala era bateratu baten. Bai, trikitixa mundua esaten duana izan alda dultzaina, trikia, alboka, bai perkusioa, panderoak, bai kantua, baina kantu tradizionala kantatzea plazerragatik. Eta dantza, baina dantza ulertuta ere plazerragatik dantzatzea hori dana uztartuta. Beraz, tradizio oso hartzen duzu. Hori da, eta ikuspuntu bateratu batetik erakusten dugu dana. Etortzen danak hori dana ikusten du. Eta ni azken aldian askotan ikusten dut Eingo sareetan, karteletan, hortik zehar, Eingok ze egiten du eskolatik kanpo? Bueno, eskolan formatu iten gara pixka bat, eta gero hori dana gustatzen zaigu kalera ateratzea. Nolabait helburua da guk gozatu eta jendeak gozarazi. Eta hemendik aurrera, Eingok edo Iker Aiur Eingo barnean ze proiektu ditu? Bueno, Eingo honekin oso garbi daukagu, proiektua izango dela Eingo bera. Eingo berak eramango gaitu leku batera edo bestera. Ez daukagu proiektu zehatzik hau lortu behar dugu edo ez dakit zer zenbat izan behar gera. Ez, gure helburua da ondo pasatzea, plazerrez egitea egiten dugun dana, eta mundu aldatzea. Mundu hau bestera batera ulertzea. Eta gainera, okerrez banago, Igorrekoa badaude taldean. Baina Igorretik kanpo ere etortzen daguna jendea, ez? Bai eskolara eta bai Eingok egiten dituen emanalditara etortzen zaigu Euskal Herriko jende guztia. Gaur bertan ere etorri dira Aguraindik, Santurtzi, Bilbo, Gernika aldetik, eta gero Arratiko Bailaratik, noski, hemen ikasle buelta guztia. Eta Iker Aiurrentzat zer da hori, ze sentipen sortarazten dira zure barnean edo? Hori da pasada bat. Hori da hor barruan sortzen da ikusten dezunean mundua mugitzen dela eta jendearen irriparra ikusita eta musika eta dantza bultzatzen duten aurrera, ez? Bai, hori da pasada bat. Horrek ez dauka hitzik esateko, hori ez dago dirurik hori ordaintzeko. Eta hemendik aurrera, ze hitzordu ditu Eingok, non ikusi aldu Eingo taldea? Bueno, badukagu oso emanaldi polit bat, lehenengo aldiz joango gara Debara 26an. Deba 26an? Igandez, bai, eguardian ibiliko gara han, hango beste talde batekin batera, kantu eta dantza uztartuz. Eta gero, urrengoko astean, apirilaren batean, iongo gara Bergaran ibiliko gara, den iluntzean, eta... Bueno, hitzordua botata daude. Hori, eskerrik asko, hitzordua behitiarren, musika eskola erakustearren, eta haupa Eingo. Hori, eskerrik asko dana. Eingo taldea Arratiko tradizioen zaintzailea. Benetame bikaina egiten duten lana, ze tradizioa ez da izan behar bakarrik baldan eta liburuan gordetzeko gauza bat. Tradizioa biziri dago eta batez ere tradizioarekin gozatu egin behar da. Lehengokoek gozatzen zuten eta gaur egunekoak ere gozatzen dugu. Beraz, guazen, zelako Euskal Erromeria montatu zuten ikustera Arratira Igorrera. Plaza beteta, ikusi.
Ikusten duzue, gazteak, helduak, denetarik eta denak gozatzen gure tradizioarekin. Bikaina egingo taldeak egiten duen lana urte askotarako eta eskerrik asko zuen ateak irekitzearen. Hau pasue. Eskerrik asko Agus Berandiara. Gogorra zan, arratiko sekorra, gogorra, Gogorra. Zeia torrak denak osplazan dantzari. Inigo, asteburuan lanpetuta, ez da? Asteburuan daukazu? Ostiralean, bilarazpeiti, larunbatean... Errenteri eta igandean errenteri. Bai, bauzu guk esango izugu, hola. Eta hautsa zaintzeko, hiru eman aldiz egiran... Bai, ez dakit, hirugarren gora, ez dakit nola helduko garen, izango da lehen aldiz, olako bira bat, aurten izango da lehenengo aldiz hiru kontzertu jarraian. Normalean larun batetan bukatzen dut 3-4 egun behar ditut hautsa, ongi izateko. Gogorra izatea. Gero ere kontzertuetan txarrena igual da oiuak. Igual, abesten duzunean kontrolpera daukazu, baina ja momentu bat, mega bazuek! Eta oiu horiek dira... Okerrena dira. Propolio pixka bat. Hori batzutan ezin dira, kontrolatu zen, ja momentu bateatzen dira, eta berriro, eta beste bat. Inigo, mila esker bisitagatik, gozatu asteburuan, batez ere, saiatu gozatzen, esan duzuen bezala, asteburu hontan, eta hemendik aurrerako kontzertuetan. Eta jarritu kontzertuak egiten, eta sold out badakizu. Izugarri izan da gaurkoak. Koltatuko geha. Polita izan da, Ondo, polita. Begiak itxita iritsiko gara, nik uste dut begiak itxita iristeko moduan, usainarekin makarrik. Hemen dago. Ara. Begira no eritxik garen. Orain bai. Orain bai. Hau da hermosura, batek esan duken bezala. Eskerrik asko, Xabi, eskerrik asko, banekien. Bueno, enekien hain hermosoan nintzenik, baina eskerrik asko. Orain bakizu. Bueno, ze ilusioa, ikusten duzu ezer daukazuen. Zenbat egun, zenbat ostegun pasatu dituzuen, maila hutsik ikusten zela, etzegoela modurik hemen, atrezorik ere ikusteko, gaur atrezoa eta gainera dastatzekoa ekarri dizuet. Nik hauek antzemango genuke zer dire, baina horrekin dauzkat nik zalantzak, gazta horrekin? Gazta guzti hauek gauza bat aman komunean daukat. Euskal Herrikoa direla. Bi gauza aman komunean dauzkate. Ardi esnearekin egindakoa direla, 3. Ardi esnearekin egindako Euskal Herriko gaztak ditugula. Goxoak direla. Goxoak direla eta, hori ziurtatzeko dastatu egingo ditugula. Prez gaude. Bueno. Baina, noski, dastatu baino lehen, barkatu Xabi, Maialen lasai, Maialen hartu arnasa, Maialen lasai. Dastatu baino lehen, pixkat kontatuko dugu, ez? Ardi gaztak direla, eta ze ardirekin egiten diren, eta, ze izaera eukitzen duen bereziki ardi esnearekin egiten den gazta, ez da? Ze oso ezberdinak dira ikusten duzuen bezala, baina hori bereziki. Bi elementu dauzkate ardia hitz egin dugu, ez da? Ardiarekin eginak, ardi latxarekin, karrantzar ardiarekin edo basko beharnesa deitzen den ardiarekin egindako gaztak direla, eta arrazauetaz hitz egiten balin badugu gauza bat aman komunean daukate ere, alegia hartzaintza estensiboa egiten den hartzaintza eredu batekin egiten dela gazta hau. Horri iruditan ikusten duzuen bezala, larretokiak baliatzen dira bazkatoki bezala, eta bazka horri esker sortzen den esnearekin egiten dira gazta hauek. Ardilatxa mutur gorriak eta ardilatxa mutur beltzak. Eta Euskal Herriko luze zabalean egiten diren gazta motak, erronkari, idia zabal, oso irati. Mutur beltzarena ez da denominazio berri bat, ez dute atera? Horixe da, eta ekarri dugu gazta hori, Mikel Negeluaren gazta dugu, eta, hain zuzen ere manetx mutur beltzarekin egindako gazta berezi bat dugu. Sortu berria da, marka edo sormarka hau, eta, nola baitere, ardi latxa mutur beltzaren hartzaintza estensiboa babesteko eta arrazau babesteko sortutako gazta dugu. Beraz, badaukagu zer aukeratu. Eta aukeratzen dugunean jakin behar dugu, baita ere, gure kultura, gure gauzak egiteko modu bat ordezkatzen dutela gazta hauek. Adibidez, ardezagun gazta hau, hementxe daukagun hau, ikusten duzue ikutu laranjak daukala, ez da, kolore aldetik. Auketua izango da, ez da. Auketua da, eta hori da adibidez, gure gazta egitearen historia kontatzen digun gauza bat. Zeke usaina daukan. Behin eta berriz esan dut programa honetan, baina berriro esango dut, eta ez naiz aspertuko, kehetzea
gure hartzai izatearen ondorio bat dela. Alegia, mendiko txaboletan hartzai izateko, berotu egin behar zen, bai txabola eta baita ere esnea. Eta esnea berotzeko, egurra erabiltzen zen eta egurrak kea sortzen zuen. Eta ondorioz, gazta sortzen da? Gazta kutsatu egiten zen ke horrekin eta, bere ezaugarri bereziak hartzen zituen. Bestea, naturala litzateke, gazta berdina da. Hau, Idiazabal estilo edo tipoko gazta bezala ezagutzen ditugun gaztak dira. Eta gazta hauek, naturalek ez dute kearen eraginik, eta horren ondorioz beren zaporea esnetsuagoa da, jogurraren antzekoa. Askar batean joango gara, gazta urdinera. Gazta urdina, justo bi hauek eraldatzen dira, gero eta zaharragoak direla, gero eta gogorragoak direla, ezta? Gazta urdinagarekin kontrakoa gertatzen da. Gero eta gazta zaharragoa izan, kremosidade gehiago dauka. Peniziliuna, kolorea ematen dion, peniziliun ontio horrek degradatu egiten du, fermentatu egiten du gazta, bereziki gantza eta horrekin kremosidadea ematen dio, oso zapore pikantea eta gazia amoniakoaren ikutuarekin. Eta arrakasta handiena honek du? Arrakasta handiena... Zatitxo bat bakarri ekarri diguzu. Bueno, Maialen ja... Maialen, bakizu, bere aldera jotzen duela. Gutxiago jaten dela. Gutxiago jan behar da, askoz ere fuerteago, minagoa delako. Hau da frasko txikiko lurrina. Hoixe, eta joango ginateke beste alde honetan ditugun gazta hauetara, hauek ere, ardi gaztak dira, oso irati inguruan egiten diren gaztak, ardilatza muturbeltza edo manex muturbeltzarekin egindakoak, hau da Mikel Negeluak eman digun gazta, eta hauek pixkat ezberdinak dira. Hauek ja 2 hilabeterekin normalean merkaturatu egiten dira, gazta berria. Denbora gehiago behar dute hori, honek 3 hilabete, 80 bat egun ematen dizkiete. Erronkariko gazta ere antzekoa izango izateke beste, 80 bat egun. Eta hortik aurrera, merkaturatzen dira. Eta hauek pixkat gozo puntu bat eukitzen dute, hauekin alderatuta. Ados. Dastatuko ditugu pixkat? Bai. Beziko diazuen mozten? Ondo iruditzen mazaizu, bai. Begira, Xabi, lana jarriko dizut, Maialen, lana jarriko dizut. Moztu hemengo puskatxo batzuk, labantxo honekin. Eta platertxo horretan utzi. Zu, Xabier, hauek moztu, erdi eta gero laurden. Eta gazta bat, hemen egingo dut. Zenbat denbora utzi behar da gazta bat, esan nahi dut, zenbat denbora jan behar da? Ez dut osongi galdetu baina. Ez, uste dut badakidala zer esan nahi duzun. Zuk ulertu duzu, Baina, zuzendaria galdetzen du, Kulpa beste igota hori. Unai Etxabek galdetzen digu, ea gaztak zenbat irauten duen. Irauten duen. Bueno, gaztak azkenean irauten du nahi dugunaina. Bai, ez delako txarra jartzen. Gertatzen dena da bere karakteristika hoberenak galdu ditzakela. Eta ongi kontserbatu behar da. Eta ongi kontserbatu behar dela. Baina importanteena da nola kontserbatu. Beti ere bere ezetasuna ez dezala galdu. Ogi puxka batekin, superboar baten barruan. Horixe! Eta horrela... Hau beti horrela moztu behar da. Aritz, gaztak osoa balima daukazu, hau da, metodo honena, hau da. Oso hori da. Metodo honena hau da. Gazta, erdia ebaki eta gero laurdena. Nik normalean moztuko nuke, ikusi zazue gazta hau. Bai? Joango nitzake, hola, mozten, luzera. Eta gero, taperrean, horrela gordetuko nuke. Horrela, esposatua dagoen aldea, agerian dagoen aldeak, gordeta gelditzen da, eta gazta gehiago irauten du. Ni gazta guztiak horrela mantenduko nintzen. Zuek arizarete jaten edo? Ni ez naiz hasi, itxoi da zuen. Oso azkar dijoa, oso azkar dijoa programa. Zeitu bukatuko da? Minututxo bat badaukagula, baina txintxin. Oso ona. Maialenek ez dauka, ja. Ni hemendik hasi naiz, beste gazta hori oso ongi ederki ezagutzen dudalako, baina bereziki harreta gazta honetan jarri nahi dut. Eta aprobetxatu nahi dut, bukaera horretarako. Ardi latxa muturbeltzarekin egindako gazta zoragarria. Manetx muturbeltza. Oztibarren bereziki, bertako larreetan izugarrizko garrantzia duen ardi bat, eta poliki-poliki desagertzen ari dena. Horri iruditan ikusten duzuen hori. Eta horrekin egindako gazta ezin hobea. Hitzez esan behar dut ezin duzuelako zuen etxeetatik dastatu, baina ikusi nire aurpegia, uste dut? Horre egiten da telebizan. Buah. Joder, eske, denetan, Mikel, mi esker, Oso goxika. Mi esker, zoragarria dago. Urdina moztu dut eta jaten ari nez. Hori da ardi gazta eta hau albi gazta.
Albi gazta, ardi gazta da. Hau ardi gazta da, baina ez albi gazta. Eta gazta urdina. Utziazue gauza bat esan. Esan, gazta. Gazta urdina Euskal Herrian egiten da. Euskal hartzai askok egiten dute gaur egun, eta edonon topatu dezakezue. Denok gazta jatera, Bueno, haizue, eskerrik asko, Ariz Gamboa, benetan plazerra handi bat izan da. Eskerrik asko zure ondasunik preziatuena gurekin manatzegatik benetan, eskertzekoa da lujo handia da guretzat. Eta bihar badakizu hemen izango garela, Aritzare hemen izango da, baina estrabiatik bihar lehenbizik orduan, UEMari buruz hitz egin behar dugu, gauza asko dituztelako guri kontatzeko. 100 udalerriren lanak gainditu baitute, Arruazu, aurten arruazu sartu da UEMan. Ba, begira, beste Eta gehiago. ondoren kolorez betetako elkarrizketa egingo dugu, Albino Estarda, Xarma Leon eta Divina Komedia probestiak etorriko direlako. Hori guztia, biharre, bibago! Eta biba zuek! Zer.